Gaztetatik ekintza desberdinetan parte hartu dut voluntario gisa, erakunde ezberdinekin lankidetzan. Eta duela 2 urte, beste urrats bat eman nuen Ikliren familiako kide izatera pasatuz. Arabako taldearen barruan, garapenerako lankidetza proiektuak idazten eta justifikatzen laguntzen dut. Eta gure probintzian burutzen ditugun sentsibilizazio kanpaina eta ekintzetan ere parte hartzen dut. Pertsonalki Iklin hainbeste urte daramatzaten pertsonengandik ikastea aukera paregabea dela iruditzen zait. Izan ere, esperientzia bikaina dute eta proiektu arrakastatsu ugari gauzatu dituzte. Azkenik, sentsibilizazio ekintzen garrantzia nabarmendu nahiko nuke. Ziur nago guztiok gure gizartea asko hobe dezakegula keinu txikien bidez. Baita mundu hobe baten alde lan egiten dugun edozein erakundetan aktiboki parte hartuz ere. Datozen urteetan erronka handiak ditugu aurrean, eta gure esku dago lan egitea hala nola desberdintasunak ezabatzeko, giza eskubideak defendatzeko, ingurumena babesteko eta garapen iraunkor bat lortzeko. Ni Ikliko kidea naiz, eta zu?